Gabonetan ekintza ugari izango ditugu Irunen, Eguberriak protagonista izaki, Irun kolorez, musikaz eta jardueraz blai egongo da. Alduten guztiek goza ditzaten. Egun hauetan zehar ekitaldi klasikoak antolatu dituzte, tartean Olentzero kantuaren eta Gabon kanten jaialdia edo zine eta bideo lehiaketa gaztea. Gainera haur eta gaztetxoentzat beste hainbat eskaintza prestatu dira Oiaso Museoan edo Fikoba erakustazokan. Udalak aurtengoan ere hilaren 24ko Olentzero kantuaren eta Gabon kanten jaialdia antolatu du, baina Urdanibia plazan burutuko da arratsaldeko 7etan hasita. Edizio honetan guztira 11 abesbatzak parte hartuko du, horietako 5 16 urte arteko kategorian eta 6 16 urtetik gorakoenean. Halaber, abenduaren 26 arte, Amaia Kultur Zentroan, jaiotzen eta olentzeroen erakusketa bisitatu balko da. Gipuzkoako jaiotza zaleen elkartearen lanak ere ikusgai izango dira. Urtea ia baildurik dagoenean ohitura bilakatu da gure hirian, egun pare batez pantaila erraldoi baten inguruan biltzea zinegileen sormenaz gozatzeko. Aurten ere Irungo zine eta bideo gaztea lehiaketak parada eskaintzen digu. Lehiaketan erabezarora iritsi den honetan, abenduaren 26tik 29ra burutuko da. Emanaldi nagusiak Amaiako areta handian izango dira, baina aurreko egunetan Bidasoa saileko laburmetraiak, Martin Dozeneako gaztelekuan eta Amaiako hitzaldi aretoan proiektatuko dira. Labur gehiago ataleko lanak ere Amaiako hitzaldi aretoan emango dira, hilaren 26an, 27an eta 28an arratsaldeko 7etan. Bestalde Eguberrietan zehar Oiaso Erromatar Museoan aurrei zuzendutako tailerrak egingo dira. 6 urtetik gorakoek goizeko 11etatik ordu bata bitartean erromatarren garaiko jokoak ikasiko dituzte. Programa urtarrilaren 4ean amaituko da. Ekintza hau aurrera eramateaz gain, Oiaso Museoak Fikoban antolatu den Pinpanpun izeneko Gabonetako aurparkean parte hartuko du. Hainbat jarduera eskainiko ditu abenduaren 27tik urtarrilaren 4 arte. Parte har dezakeen aur kopurua mugatua da eta ekintzen truke 4 euro ordaindu behar dira. Erreserba egiteko 943 63 943 53 telefonora hots egin behar da.